Bueno, ba, egun on. Hemen datoz hiruok pixka bat gazteen bizitzak euskerak zer rol betetzen duen edo gai horren inguruan hitz egitea. Ez dakit gazte bestela gonbidatu gaituzten edo gazteekin lan egiten dugulako. Baina, tira, saiatuko gara pixka bat markoa jartzen bakoitzak eduki dituen bizipenetatik, bai? Azkenean, bueno, Euskal Herria oso anitza da eta oso zabala da, eta gazteek, ez, ba, bakoitzak bere ingurunea ere oso errealitate desberdinak bizitzen dituzte, eta pixka bat, ba, bueno, aniztasun horri, ba, gure ekarpena egitean saiatuko gea. Beraz hemen, nerekin, Jokin Uranga. Jokin, UEMako teknikaria da, bertan hezkuntza arduraduna da, bai, eta UEMak, bueno, hezkuntza arautuan garatzen du, beraien hezkuntza proiektua, baina baita ere hortikan kanpo, ba, tailerretan, familiekin, gazteekin, hezkuntza arautuan lan egiten dutenean, haur hezkuntzatikan batxilergo arteko ikasleekin aritzen dira. Eta, bueno, gero udaran ere, salto udalekuak, egiten dituzte gazteekin, UEMako gazteekin, eta horko ikuspegia ere ikusten, interesgarria izango da, bai? Eta pixka bat berak aipatzen duena da, beraien helburu nagusia udaleku horietan batez ere, eta pentsatzen dut bai UEMako udalerri gehienetan, edo denetan, dala, bueno, UEMan euskeraz, bizitzetik euskera bizitzerako saltoa egitea gustatuko litzaiekeela, ez, gazte hauek euskeraz bizi dira, baina euskara bizi beharko lukete, eta beraz beraiek hortan egiten dute lan. Bueno, bai. Ane berriz, Ane gasteiztarra da, kazetaritzan lizentziatua, eta, gaur hemen daukagu Euskara Abenturan, bultzatzaileetako bat eta sortzaileetako bat, dalako, baina bere ibilbidean ere, ba, asko euskalgintzarekin lotuta egin du ibilbidea, komunikazioa eta euskalgintza aipatzen ditu beak, batez ere izan dira bere lan ildoak, EITB-n ibili da, saltsa desberdinetan, komunikabideetan ere kolaboratu izan du eta jarraitzen du kolaboratzen, eta, euskalgintzako erakunde desberdinetan ibili da, bai, militante moduan eta baita, soldatapean ere. Gaur egun Oihen Ederren zaude? Bai, justo, eszedentzia, Eszedentzia. Niretzako denbora. Hoi da. Ja, bai, Oihan Ederren. Eta Euskara Abenturan hirugarren edizioa prestatzen. Eta, hori, aipatu du, ipurtarrea dala, hainbat saltsetan ibili dala, baina orain gauzak lasaiago hartzen ari dala, ikusten dugu. Bale? Orduan, ikusten duzuen bezala, pixka bat gaur edukiko dugun ekarpen hau, ni saiatuko naiz osatzen, nik, gure txintxatikan ere, bueno, ba, guk adibidez Euskal Herri guztian lan egiten dugulako, ba, pixka bat UEMA eta Euskara Abenturako gazteek duten ikuspegi hori, beste errealitateko gazteek duten ikuspegiekin osatzen, saiatuko naiz, baino batez ere, ba, UEMako gazteen inguruan eta Euskara Abenturako gazteen inguruan arituko naiz hitz egiten. Bai. Orduan, gaian kokatzen juteko, batez ere jakin nahiko nuke, zuekin ibiltzen dian gazte horientzat, ba, gazte horiek non kokatzen duten euskara beraien bizitzan edo beraien eguneroko horretan. Vale. Bueno, ba, pixkat kokatzeko Euskara Abentura da espedizio bat egiten duguna, uztailean, uztailaren batean hasten da Maulen eta 31an, Getxon bukatu. Ibilbidea aldatzen goaz urterik urte, baina hasiera eta bukaera orain arte mantendu dira behintzat. Eta aurten, ondo esan bezala, hirugarren espedizioa egingo dugu. Orduan, bueno, nik hitz egingo dut, gure lagina da, 221 gazterena. Orain arte 221 iziokitar etorri dira gurera. Lehenengo espedizioan 100, eta bigarrenean 121, hori da ezarri genuen zenbakia, lehenengo edizioan ez genuen lortu, ba, diru laguntzek eta ez zutelako bermatu kopuru horretara heltzea, baina bigarrenean lortu genuen. Orduan dira 15-16 urte bitarteko gazteak, DBH lau, lehenengo batxilergo tarte horretan ibiltzen daudenak ikasten, eta dira oso jatorri ezberdinetakoak, bai, maila ekonomiko, sozial, kultural oso lagina anitza da. Esan beharra dago, osea, Euskaraventura dagoela oso diseinatua euskararen erabileran eragiteko eta kontzientzian eragiteko, eta horretarako estrategia zehatz bat landu izan dugu hasieratik, eta saiatzen gara urtetik urte hobetzen, eta estrategia horren oinarrian dago lantaldea batetik, edukia bera, ze etapak egiten ditugu oinez eta etapetan zehar edo etapen ostean, eduki ezberdinak jasotzen dituzte gazte hauek, eta gero ere dinamika zehatzak, zehatzagoak edo zuzenak, eragiteko erabilera horretan, kontzientziazio horretan, eta hori da gure gazteek jasotzen dutena. Eta orduan estrategia horren baitan, gure abiapuntu linguistikoa zein den jakiteko egiten ditugu inkesta soziolinguistikoak, bai espedizio hasieran, bai espedizioa bukatu eta berehala, osea, azkeneko egunean, eta espedizioa izan zenetik 6 hilabete pasatu direnean ere bai, ikusteko ze bilakaera egon den, eta orain justu ari gara azken espedizioko datuak lantzen saiatzen. Eta, orduan inkesta horiek ematen digute, abiapuntua eta badator galdera erantzutera, ez? Zer den euskera gure gazte hauentzako, ez? Ba, inkestek esaten digute, adibidez datu batzuk, ez? Ba, azken espedizioko gazteen ia erdiarentzat euskera zen lehen hizkuntza, ez? Baina etxeko hizkuntzaz galdetuta 98% da euskara beraientzat. Batez ere euskara erabiltzen dute irakasle, guraso eta anai arrebekin, eta aitortzen dute, klasekide eta lagunekin askoz gutxiago erabiltzen dutela, 9%, 14%. Eta bai, aitortzen dute nahiko luketela lagunekin areagotu beraien euskararen erabilera, 50%k hori esaten du. Eta uste dute gurera etortzen direnak behintzat, beraien pertzepzioa nola moldatzen diren euskaraz nahiko altua da, batetik hamarerako eskalan gehienak daude 8-10 bitartean. Orduan, hori ere agian ez da orokorrena pertzepzio hori, baina gurera datozenen artean, hori da errealitatea. Eta jarrerari dagokionean, ze jarrera duten euskerarekin eta nola bizi duten euskera euren egunerokoan, galdetzen genien adibidez, hartzen duten parte korrikan, Euskaraldian, eta gehiengoak parte hartzen du horrelako ekimenetan. Korrikan 72%ak, Euskaraldian 78%ak hartu zuen parte, eskolako euskara batzordeetan ere askok hartzen dute parte, hori esanguratsua dala, gazte asanbladetan, gazte aktiboak dira, osea, asko ez denak, baina asko bai, horrek badauka ere bere garrantzia. Eta ere gehienek euskerari eusteko jarrerak hartuak zituzten espediziora etorri aurretik. Esaterako lehen hitza euskeraz egin, edo hezkuntza ohitura aldatu, edo WhatsAppean euskeraz gehiago saiatu, osea, horrelako jarrerak hartuak zituzten. Orduan, kontzientzia minimo bat badaukate, ez, etortzen direnean. Eta hori, gero, bai da datu kurioso bat, galdetzen genien Euskaraventuran euskaraz aritzeko ahalegin handia egin behar ote zuten, uste zuten. Eta gehiengoak esaten zuen ezetz, baina 10% batek baietz eta 30%k ez zekiela. Orduan, ondo moldatzen dira, baina ere zalantzekin, ez? Ba, ere badakitelako nora datozen zer den Euskaraventura, eskatzen zaie konpromiso bat hasieratik, sinatu behar dute hasieratik konpromiso bat, oso argi dago markatu hasieratik zertara datozen, ez? Orduan nik uste dut sartzen direla igual ere beldurrak eta hori da pixkat, gure abiapuntua. Bai, gure herri guztiak ere ez dira berdinak, eremu denak ez dira berdinak, UEMak 87 herri, biltzen ditu. Eta, errealitate soziolinguistiko hain berdinak ez eduki arren, gehien bat, gauza batek elkartzen gaitu, bai, hau da euskara, natural erabiltzen dute gazteek, gure herrietan, UEMA elkartzen duten, 87 herri horietan, bai. Gero, Anek aipatu du, hau da, kontzientzia badaukatela, bai, Euskaraventurara joaten diren gazte horiek eta guri gertatzen zaigu edo kezka daukagu askotan, kontrakoa ez ote zaigun gertatzen, hau da, euskara natural erabiltzen dute, beraien eguneroko hizkuntza da, bai etxean, kalean, lagunekin, ikastolan, baina kontzientzia aldetik, hain, naturala, delako edo, kontzientziarik ez dute askotan, ez da? Hau da, inertziaz egiten duten zerbait da, eta horrek ze arrisku dakar? Horrek dakar arriskua oso oso hauskor bilakatzen garela, bai? Gure udalerriak, batzuk, handixeagoak dira, baina udalerri txikiak dira asko, Ikasketak herrian 12 urtera arte egiten dituzte, eta kontzientziarik izan ezean, beste herri handiagoetara joaten direnean ikasketekin jarraitzera, ba, hizkuntza ohiturak aldatzeko ere arriskua hor egoten da kontzientzi falta horrengatik edo hain natural egiten dutelako euskara, bai. Orduan, gure helburua da beti, bai, udalerri euskaldunetako gazteak, hemen adibidez Salton elkartzen ditugunean, udalekuetan elkartzen ditugunean, elkarrekin ahaldundu daitezela, elkarrekin kontzientziatu daitezela, eta inertziatik kontzientziarako pauso hori eman dezatela, ba, beraien herrietatik ateratzen direnean, udalerri ez euskaldunetara, ba, eusle papera ere har dezaten hizkuntzari dagokionez. Bale, oso interesgarria iruditzen zait ez, aipatzen du Euskara Aventuran ingurune ezberdinetako gazte asko daudela, baina badaukate horrez kontzientzia hori, ez? Ba, ditugu Euskal Herrian ere bai, Euskara Aventuran parte hartzen ez duten gazte euskaldunak, ingurune erdaldunetan eta kontzientzia hori ez dutenak, ez? Horien lagina faltako litzaiguke momentu honetan, eta ni saiatuko naiz pixka bat hori osatzen agian. Guk dauzkagun egitasmo ezberdinetan, ibiltzen gara ikastetxeetan, ba, soziolinguistika formazioak ematen gazteei eta egia da ingurune ez euskaldunetan eta gainera, gela horietan badaude kontzientzia dutenak hizkuntzarekiko eta kontzientzia ez dutenak ere, ba, kontzientzia ez duten horiek, hizkuntzatikan oso urrun sentitzen dira, ez? Eta bai, guk azkeneko urtetan, aurkitu dugula diskurso bat dala gazteek aipatzen dutela ez dala beraien hautua izan, euskararena, ez? Eta orduan ez dute bere sentitzen edo sentimentu hori gazteetan hasi dira pixkanaka geroz eta gehiago aurkitzen. Ez dakit zuek oso errealitate desberdinak dira, baina horrelako zerbait ikusi duzuen edo errealitate horietako gazteekin hartu emanik, izan duzuen. Bai, osea, nik esan dut kontzientzia dutela, baina ez denek, eh? Osea, badute orokorrean, osea, esan nahi nuena da, guk adibidez, gure hautaketa irizpideetan, kontutan hartzen dugu generoa, lurraldetasuna, ordezkatu egon dadin Euskal Herriaren osotasuna, ez bakarrik, Araba, Bizkaia, Nafarroa, Ipar Euskal Herria, baizik eta gero ere eskualdeka ere bai, hor ja, errealitate soziolinguistiko anitzak egon daitezen, ez? Ez da berdina enkarterriak edo, ez dakit, edo Araba batean Arabar Errioxa edo Erdialdea, ez? Orduan, saiatzen gara hori horrela izan dadin, eta aurten gainera egin badugu saiakera berezi bat, hizkuntza profilak gehiago zehazteko, guk ere jokatu ahal izateko gehiago, ba, hizkuntza profilen arabera ikusteko, ba, bilakaera nola izan daitekeen batetik bestera. Eta, bueno, orduan, irizpidea hori da, lurraldetasuna, generoa, errealitate soziolinguistikoa, eta gero hautaketa irizpide nagusi bat da lan bat eskatzen diegula, eskatzen diegu proiektu bat egitea eta motivazio gutun bat idaztea. Orduan, hor jarrera proaktibo bat eskatzen diegu hasieratik. Orduan, kontzientzia badago, osea, esan dut, jarrera aldetik ere bai, ez, eskatzen zaiela esfortzu bat zerotik hasita, ja, ez, orduan, bueno, hori badago. Baina, bueno, gero ere kontzientzian eragiteko lanketak egin behar ditugu beti, ze ez da gauza, oso oso orokortua ez da ere badago, baina landu behar da oraindik, ez? Eta adibidez, lehenengo espedizioan, gertatu zitzaigun, claro, hor izena eman zuten gehienek hartu zuten parte. Iragazkia oso txikia izan zen, eta oso interesgarria izan zen, ze, bueno, ba, aniztasun handiagoko taldea izan genuen, behar bada bigarren espedizioan ja iragazkia izan zela estuagoa, ba, etorri zen profil kontzienteago bat, ez? Esan dezagun hori ere gure artean, hausnarketa sortu duena ere, ez? Aber, etorkizun batean ze profil nahi ditugun, edo non eragin nahi dugun, edo ze kuota ezarri, ez? Hori ere badela interesgarria. Baina lehenengo espedizioan esaterako, ba, geneukan erdal eusle kuadrilla potente bat, kostatzen zitzaiena asko, osea, beraientzako zen sekulako esfortzua euskeraz egitea, egun osoan zehar, orduan txalotzen genien, ba, beraien gaitasunaren araberako ahalegin hori, ez? Eta nik uste dut hori dela garrantzitsua gazte hauen kasuan, ez? Osea, gure gizarteak saritzen ditu, emaitzak eta ez esfortzuak edo prozesuak. Eta ez da berdina, nik uste dut hor pedagogia linguistikoa egin beharko genukeela, eta gaitasunaren araberako, txalotzeak, egin, ez? Eta txalotu, ba, gehien kostatzen zaionari, ba, eskertu esfortzu hori, eta agian, ba, guk hor ikusten genuen, bueno, pues, batekin zehazki, ez? Venga, ba, saiatu tartetxo batzuk, eta hori ja zen garaipena guretzako, ez? Orduan, bueno, holako errealidadeak ere aurkitu izan ditugu, eta nik uste dut urrunago dauden gazte horiekin, ba, horrelako jokaera batek, ba, ekarriko lukeela, ba, ez dakit, emaitza positiboa eta. taldekotasun bat, ez, bestela nik uste dutela hori dela akademikoa, beraien eremutik oso urrun daukaten hizkuntza bada, ez dute harreman afektiboekin lotzen, eta oso urrun geratzen zaie, eta gainera egiten duten esfortzu minimo hori inoiz ez da nahikoa, ez? Orduan, bueno, ba, holaxe. Bai, nik hor ezberdinduko nituzke, UEMak esan dugu batetik hezkuntza arautua lantzen duela haur hezkuntzatik hasi eta batxilergoraino bitarteko hezkuntza proiektu bat dauka, Hedatu izeneko hezkuntza proiektu bat, herriz herri ari garena lantzen, bueno, gure ikastetxeetako ikasleekin, eta hor bai, denetarik aurkitzen dugu, ez? Kontzientzia badaukatenak, ez daukatenak, izan nahi ez dutenak, denetarik aurkitzen dugu, bai. Gero bai, udalekura etortzen direnak ja ikusten ditugu, bueno, kontzientzia badaukatela, nahi dutela eragin beraien eremuan ere, baina hor ere alde handiak antzematen ditugu, ikasketak adibidez non ari diren egiten, ez da? Hizkuntza ohiturak aldatu dituzten edo ez dituzten aldatu. Hau da, udalerri euskaldun batean bere ikasketak egiten ari diren gazteak, etortzen dira, euskaraz natural aritzen dira, baina udalerri erdaldunetan, ikasketak egiten ari direnak, nahiz eta beraiek udalerri euskaldunekoak izan, 12 urtetik aurrera joan direlako beste herri batetara ikasketak egitera, hizkuntza ohiturak pila bat aldatuta dituzte eta askotan naturalki ateratzen zaie, euskara ez den beste hizkuntza bat, bai? Eta hor Anerekin erabat ados nago, horiek, ze kontzientzia badaukate, orduan horiek saritzeko, horiek motibatzeko, ahalegin batzuk egin behar ditugula eta, bueno, eskertu egin behar diegula. Bai. Zer dakite zuekin ibiltzen dian gazte horiek euskararen inguruan? Ze ezagutza daukate? Euskaraz badakite, baina euskararen historian zer dakite, euskararen egoerari buruz zer dakite gazte horiek? Bueno, lehen aipatutako inkesta horretan, pertzepzioaren inguruan, galdera egiten diegu eta ezagutza ere zein den jakiteko, eta ez, galdetzen diegu, ez? Bueno, zer dakiten eta nola sentitzen duten euskera, ez? Zer den euskera eurentzako, ez? 79%arentzat da euren hizkuntza. Nahiko adierazgarria dela, ez? Eta, adibidez, hori bigarren espedizioan, lehenengo espedizioan 34ak zioen hori, orduan, bueno, hor, aipatu dizudan alde hori, hor ikusten da, ez? 80ak dio eskolan ikasi duen hizkuntza dela. Ere badela ehuneko potente bat, baina, bueno, askorentzat, gehienarentzat euren hizkuntza, ez? Gero galdetzen diegu ea nola ikusten duten euren herrian, nola pertzibitzen duten euskara, ez? Ea ez, datuetara joan da, baizik eta beraien pertzepzioa, ez? Eta 60ak dio erdara dela nagusi beraien herrian, ez? Eta herri ezberdinetakoak dira, baina pertzepzio nagusia hori da. Euskara lotzen dute gurea, kuttuna eta tradizionala bezalako adjektiboekin. Eta gero, beraien, euskara, nolakoa den, beraiek hitz egiten dutela, jatorra da harentzat, zuzena, 30%arentzat, polita ere bai, eta gero ja, adjektibo, ez dakit, pobrea, soso, traketsa, okerrago batzuekin ja ez dira hainbeste binkulatzen. Eta bai, Euskal Herrian euskarak bizi duen egoera zer galdetu izan diogu azkenengo inkestan, eta, 34ak uste du herri euskaldunetan gero eta jende gutxiagok erabiltzen duela euskara, eta 20ak herri euskaldunetan gero eta jende gehiagok erabiltzen duela. Orduan hori ikusten da ezagutza ere, hor eragin behar dela, eta gu Euskara Abenturan saiatzen gara eragiten, zentzu horretan, egiten ditugu hitzaldi soziolinguistikoak, ikus dezaten lurralde bakoitzean ze egoera bizi den, eta oso kuriosoa da ze, bueno, sorpresak ematen dituzte, eta horrek laguntzen du ere gero, osea, norbera, gogoratzen dut lehenengo espedizioan, Beasaingo neska bat, guztiz, zegoela oso penatuta, esaten, jo, Nafarroak horrelako egoera bizi du ez, bueno, horrelako gauzak ezagutzen ez dituzte, ez dute informazio hori oso eskura, edo igual ez da beraien interesekoa, edo, orduan, bueno, aurrean jartzea eta horretaz hausnartzea interesgarria da. Ahaldundu daitezen ere bai, informazio horretan. Eta, bueno, osea, hori da dutena, bere sentitzen dute, baina maila batean ez daukate hain argi ere bai zein den benetako errealitatea eta errealitate horren arabera beraien esku zer dagoen ere eragiteko, ez? Eragile izateko edo. Ba, igual zuk esaten zenuela lehen, ez? Igual kontzientzia gutxi somatzen duzula herri euskaldunenetan, ba, guk ere hori ikusi dugu, igual aktibatuago daudela, ba, Arabar Errioxatik datozenak, ba, Beasaingo bat baino, ba, tokatu zaiolako ere bai, ba, bere historian, bestelako errealitate bat ikustea, ez? Orduan, bueno, hori guztia sozializatzea oso interesgarria iruditzen zaigu. Eta gu zentzu horretan adibidez ere ikusi dugu batua eta euskalkiekin egon izan dira beraien arteko gudatxoak edo, ez? Ba, zein den euskara jatorragoa eta lehenengo espedizio horretan eragiteko egin genuen dinamika bat, eta eskatzen genien kokatzeko, beraien pertzepzioaren arabera ea ziren gune euskaldun, gune erdaldun edo eremu mistokoak, bakoitza berea. Kuriosoa zen, ze, osea, gasteiztar asko adibidez kokatzen ziren gune euskaldunean. Ez beraien bizitza egunerokoa hori zelako, ez, baina Gasteiz berez ez da gune, euskalduna, ez, orduan, bueno, bakoitzak kokatzen zen eta botatzen genizkien esaldi batzuk, ba, tipo, batuerak guztirako balia du, edo nire euskalkia izatea kostatuko litzaidake, horrelako esaldiak eta, adostasun maila erakutsi bazuten nolabait hausnarketa kolektiboa bideratzeko eta konturatzeko, ba, errealitate soziolinguistikoak oso anitzak direla, eta gure maximoa da euskerarik txarrena egiten ez dena dela, ez? Eta euskaraz asko eta gustora. Orduan, ulertu, osea, zure realidadea dela bat, ondokoarena dela beste bat, baina guztiok batzen gaituen euskara dela. Gainera gurea da nazioarteko espedizio bat, osea, badago jendea Suediako neska bat etorri zen iaz, lehenengo espedizioan Washingtongo bat, Ipar Euskal Herrikoekin ere, osea, euskaraz komunikatzen ez badira ez dago beste komunikatzeko modurik, ez badakite frantsesa besteek, edo, bueno, orduan euskara da batzen dituena, ez? Orduan, euskeraz asko eta gustura eta txarrena egiten ez dena. Bai, nik uste dut, euskararen inguruan, helduek adina badakitela gazteek, zenbait helduk adina, zenbait gaztek, eta bere sentitzen dute, bai, bere sentitzen dute, baina gero hor dauzkate arazoak, ez, hau da, nik badakit euskararik erabiltzen ez den lekuan gazte batentzat euskara bilakatu daitekela helburu eta euskaraz egingo dut eta euskararekin lotuta dauden gauzak, egin nahi ditut eta abar, baina, eguneroko tresna bezala erabiltzen dutenek natural, hau da, tresna bat da beraientzat, ez da helburu bat, eta tresna horrek balio ez baldin badie gustuko dituzten, gauzak hizkuntza horretan egiteko, ba, horrek urruntzen ditu, ez da, horregatik da oso garrantzitsua, ba, euskaraz sortzea, euskaraz ematea, euskaraz ekoiztea, euskaraz kontsumitzea, ze bestela gure herrietako gazteek, bai, euskara beraiena da, euskara maite dute, baina gustoko gauzak egiteko orduan beste hizkuntzetara jotzen dute, euskaraz ez daukatelako edo, aurkitzen ez dutelako, ez. Horregatik da, guk, pauso hori eman nahi dugu baita ere, hau da, euskara ez dutela, polita delako edo, aspaldikoa delako maite behar, baizik eta eguneroko tresna bezala beraiek nahi dituzten gauzak egiterako orduan, ba, balio dielako, ez da. Bai, guri aipatu duzun, ildotikan, guri pasatzen zaiguna da, adibidez, begirale titulu ateratzea etortzen dian gazteak, ba, ja, ez datoz, ba, 18-20 urtekin, aipatzen dutela behin eta berriz, gaur egungo haurrak edo gaztetxoek, ez dute euskera egiten da guk ite genuen. Hori asko esaten digute. Eta nik beti esate dietena da, damazkit, ez dakit, 14 urte saio berdina ematen, aldaketekin, baina ez dakit, 14 urtetan nijoa berdina entzuten duela 10 urte, zuengatikan hemen zeuden hezitzaileek berdina esaten zuten. Orduan, badago hor, ez dakit, 18 urte inguru iristen janain, ikuspegi bat esaten duena guk egiten dugu, eta egia da ez duela hainbeste egiten, baina ez diala hortaz konturatzen, baina atzetik datozenak askoz gutxiago egiten dute, eta horren, sentsazioa badago, ez dakit, zuek ikusi duzuen, baina, nik, geroz eta, urtero errepikatzen dan gauza bat da. Bai, barkatu, udalerri euskaldunetan adibidez erabilera datuak eta, jaitsi direnean, eta guk hori esaten diegunean, batxilergo tailerrak ematera joaten garenean eta denek esaten dute baita ere, eske gaur egungo gazteek ez dute euskaraz egiten, ez da, eta badago pertzepzio hori, 16, 17 urteko, gazteek daukatela, 10, 11, 12 urteko gazteekiko, bai. Bai. Bai, gero, gure egitasmoak eta zuen egitasmoak dira batez ere aisialdia antolatuan, egindako egitasmoak dira, baina gazteentzako aisialdia oso garrantzitsua da. Gaur egun eskaintzen zaien aisialdia, hizkuntzakin lotuko bagenu, joango naiz, demagun euskararen egun batea,. Ez? Askotan erortzen gea, oraindikan, ba, folklorean edo, ez, ez dakit, ba, gazteak batzutan 12 urtekin egiten dute hizkuntza aldaketa hoi, ez, 12 urtekin edo hola, ez dutelako benetan interesgarri ikusten batzutan hizkuntza edo bereik hala aipatzen dute, ez, ez da guretzako hizkuntza, ez da freskoa, ez da halako, hitzaldiak dituzte, baina gainera guk laguntzen diegu batzutan hortan, ez, Euskararen eguna antolatzen dugu eta bertsolaritza, ez daukat bertsolaritzan aurkako ezer, baina bertsolaritza saio bat eta trikitixa, jartzen dizkiegu, ez? Eta hori bada euskera, baina euskeraz milaka gauza daude, ez? Eta lehen aipatzen zenuen, ba, kultur eskaintza hori, asko zabaldu behar dela oraindikan, ez? Eta orduan gure gazte hauek gurekin ez daudenen edo zuekin ez daudenen, aisialdiko egitasmo antolatu egiten ez daudenen, ze aisialdi mota kontsumitzen duten badakizue eta ze hizkuntzatan edo zein da beraien eremua. Bueno, ba, garbi daukaguna da, bo, adinak banatzen ditu pixka bat, ez? Eta umeotan, ba, ETB hiruan, ez dakit zer, ikusiko dute euskaraz, baina nik uste dute eta esaten digute 12 urtetik aurrera euskaraz kontsumitzeko, beraiek esaten dute zailtasunak dituztela, hau da, gustoko ezer ez dugu aurkitzen euskaraz, esaten digute, bai? Ba, nik uste dut hor esaten duguna, bai, nik ere bertsolarien aurka ez daukat ezer, baina, pixka bat sortu behar ditugula, bueno, beraiek euskaraz kontsumitu dezaten, produktuak, egunerokotasunean, ba, eroso senti daitezen eta noski beste hizkuntzetan ere kontsumitu dezaten, baina euskarak ezin du izan, bakarrik, ba, bueno, hor dagoen zerbait, bai, gurea delako hor dago eta erabili egingo dugu, ez? Baina ez, zerbait erraminta bezala, sortu behar ditugu produktuak. Bai, guztiz ados, eta euskal erreferente balekoak edo beraien adin bakoitzarentzako balekoak direnak eskaini, ez? Eta nik uste pixkanaka hori hor sustatzen ari dela ere bai, saiatzen gara, beraientzako interesgarriak izan daitezkeen hizlariak ekartzen, saiatzen gara gazteak ekartzen, beti ez ditugu gazteak eramaten, baina beraientzako interesgarriak, diren horiek eramaten, ez? Guk galdetzen diegu inkestetan ere, zertan aritzen diren, eskolaz kanpo, eta, bueno, kirola da jaun eta jabe, 87%ak kirolean aritzen da, orduan badakigu, hau ez da berria, baina, bueno, kirolean, eragiteko behar handia dagoela, ez? Euskarak hor bere lekua modu zeharka eta argian izan dezan. Eta hizkuntzak ikasten ere ematen dute denbora nahikotxo, kultur jardueretan, orduan, bueno, ba, hor, eragin beharra dagoela, dakigu, ez da gauza berria. Eta hori, motaz aparte galdetzen denean euskeraz zenbatean egiten zuten, eta 27a egiten dute euskaraz. Orduan, hori da errealitatea, ez? Bestelako esparru horretan, euskarak ez dauka toki askorik. Galdetzen diegu ere bai, zer kontsumitzen duten euskaraz, ez? Zer gustatzen zaien telebistan, interneten, eta, adibidez, Gure Casa, Ur Handitan, eguraldia, albistegiak, pilota, Gabi de la Maza, horrelakoak aipatzen dituzte, ez? Orduan hori ikusten da, behar dela ere aniztasun gehiago, ez? Eta hauek dira gehien aipatzen dituztenak, gehiago kontatzen dituzten, baina holakoak, kontatzen zituzten, orduan, bueno, zenbat eta eskaintza gehiago izan, orduan ere aurrera egiteko. Bai, egia da, gazteak ibiltzen direla erabat ez mundu digitalean ere, beraien aisialdian, bakarrik dabiltzana, eta mundu digital horretan, batzutan esaten dute, euskeraz kalean egiteko gaitasunak ere eragina dauka, eta orduan, erabilerak ere bai hortikan, gaitasun hori ez dutenak edo sentitzen ez dutenak ez dute hainbeste egiten, kalean, baina gero aurkitzen ditugu, ingelesezko, ez, bideoak, musika, gauza pila bat, serieak, pelikulak kontsumitzen aurkitzen ditugu, ez dut uste, ez, ingelesan askoz gaitasun handiagoa izango dutenik, baina euskerazko kontsumo hori berriz, ez da hain handia, ez? Eta, nik uste dut eskaintza badala kasu batzutan oso anitza euskeraz, baina zabalkundea agian ez dala, hain handia izaten, ez? Nik badaukat sentsazioa, gu gaztekin juten geanen beti saiatzen gea, eskaintza kultural zabal bat, erakusten, ez? Ba, reggaetoia gustatzen baldin bazaie, zerbait euskeraz eskaintzeko aukera eduki,. Edo beste musika mota bat gustatzen bazaie, edo ez, ba, beraien gertuko gauzak direnak euskeraz eskaintzea oso garrantzitsua dela. Azkenen beraiek bai ikusteko, beraien hizkuntzan beraien gustuko gauzak ere ditzazketela, ez? Eta orain arteko diskurtsoa adibidez ez da hori izan, eta ba, zuen egitasmoak pixka bat bai, ba, hortikan bideratuak daude, ba denak aldatu behar duelako momentu baten, txip hori, ezta? Zer egin beharko genuke, gazteekin gauza hauetaz gain, zer gehiago egin genezake guk, gazteen bizitzan euskera, presentzia handiagoa izan dela? Bueno, nik uste dut, erronkarik handiena dela pasatzea euskaldun ikasle gazteen hizkuntza izatetik euskaldun hizlari gazteen hizkuntza izatera, ez? Osea, hizlariena. Eta, osea, nik uste dut hor gakoa dela, nortasun anitzak egotea euskeraren bueltan, ez? Baditugu reggaetonero euskaldunak, rapero euskaldunak, txoni euskaldunak, osea, ez dakit, aniztasun horren barruan, beraien tribu guztietan euskerak izatea bere lekua, ez? Eta sentitzea beraiek, ba, leku hizkuntza bat horret adierazteko esparru horietan, ez? Direla beraien esparru naturalak. Eta orduan zentzu horretan zer egin dezakegu, nik uste dut empatia linguistikoa izan, eta hori igual lehen aipatu dudanaren ildotik, ba, saritu gaitasun gutxien dutenen ahalegina eta hori asko txalotu eta gaitasun gehienei, ba, gehiago eskatu. Zentzu horretan guk adibidez, egiten dugu Euskarabenturan influencer taldetxo bat osatzen dugu, hau hemen geratu dadila, ze beraiek ere ez dakite, baina saiatzen gara identifikatzen lidergotza naturala duten gazteak espedizioan, eta egiten dugu bilera sekretu moduko bat espedizio hasieran, ba, nolabait erantzukizuna eskatzen, eta ez doaz bakarrik euskararik onena dutenak edo gaitasun ez, osea, profil asko, ez? Eta orduan bakoitzari eskatzen zaio, ba, ahal duen neurrian eragitea, ba, ulertarazten euskeraren erabilera guztion ardura dela, eta ere ematen, protagonismo bat, eta izan daitezela protagonista eta aktibo, ez, beraiek horrela sentitu dezatela. Osea, hau ez da gu goaz urdinago gara helduak eta laranjak, itziokietarrak gazteak, ez, ba, hau ez da urdinen kontu bat, hau guztion kontua da, eta mesedez lagundu edo egin dezagun elkarrekin bidea, eta hori beraientzako oso garrantzitsua da, ahaldunduta sentitzen dira, eta bueno, ba, empatia hori izan ere bai, ez? Ba, bakoitzari eman ahal duenaren heinean ematen duen hori saritu, txalotu, eta bidea elkarrekin egiteko eskatu ere bai, erantzukizunetik eta ematen ere beraiei garrantzi hori, ez? Osea, guztion kontu bat dela, ez bakarrik Erakunde eta euskalduntzako, jendearena, ez? Bai, erabat ados. Espazioak, eskaini behar ditugu, espazioak zabaldu behar ditugu, euskarak, hartu behar ditu espazio batzuk orain arte gaztelerak bete dituenak, eta ikusten, edo frantsesak, zenbat, kasutan, ikusten dutenean, euskaraz ere egin dezaketela beste hizkuntzetan egin dituzten, edo egiten dituzten ekintza horiek, ba, orduan eta errazagoa izango da euskararen, zabalpena, bai? Hau da, nik, beti hori erraminta bezala, erabili behar dugu hizkuntza eta ez, helburu bezala jarri. Beraz, hoxe, espazioak, ahalik eta gehien zabaldu, euskarari eta hor eragitea da gure helburu. Aipatu duzu lidergo edo influencer horiek, nik, zoritxarrez edo aurkitu ditut azken aldian, lidergo horiek baino negatiboak. Pentsatzen dut, bueno, Euskarabenturan ere tarteka baten baten azalduko dela, ez? Baina ni oso harrituta gelditu naiz azken aldin, ba, begira titulu ateratzen nahi dian hauen arten, esango nuke, ba, 18-20 urteko gazteak, garai bateko edo, bueno, edo zaharren diskurtsoekin, ez? Zer nahiago dugu, mediku on bat edo mediku euskaldun bat, ez? Eta gainera dira pertsona batzuk oso garbi daukatenak, ba, diskurtso hori eta indar handia daukatenak. Sorpresa horrekin aurkitu izan du naiz, taldeetan oso talde anitzak izaten dira, demagun 25 pertsona, tituluak ateratzen, Gipuzkoa, bueno, Euskal Herri guztikan, batez ere gipuzkoarrak izaten dira, azpeitiarrak izaten ditugu, Andoain, Goierrikoak, Donostia ingurukoak, denetikan. Eta, ikusi dutena da, diskurtso horien aurren, berez, aldeko diskurtsoa daukaten horiek isilik gelditzen dirala askotan horri ezin erantzun, ez? Eta, bueno, ba, gazte horiek ere gure artean baditugu, eta horiekin diskurtsoa, aldatu beharra dago,. oso, ez, garai, edo oso diskurtso ilun eta juten dira gazteak, eta ba, esaten dut, 25 gaztetatikan pare bat, orain talde guztietan aurkitzen ditugu diskurtso horrekin, eta dira titula euskeraz ateratzeko aukera egin dutenak, ez dira, badaukate gazteleraz ateratzeko aukera, baino etorri dira euskaraz itea. Orduan, ez dakit holako jarrerak, zuek ezin duzue agian aurkituko, baino Nik neu udalekoetan eta hezkuntzan eta lanean, ez ditut, antzeman gehiegi, egia esan, ez naiz, orain ez daukat, buruan, urte terdi daramat, baita ere lan honetan, baina, ez daukat buruan, baina bueno, gazteak joaten direla diskurtso horretara, ba, joan ez dira beraiek nahi dutela joango, hemen, azkenean diskurtsoak eraiki egiten dira, diskurtsoetara jendea erakarri egiten da, badakigu, zein ari den zein diskurtso eraikitzen, ze baliabide dituen, jendea erakartzeko beraien diskurtsoetara, eta gu hor txikitik, ba, beti ere ahulago gara, ezta? Baina hor ere egin beharko dugu, ba, beste ahalegin bat horrelako gauzak gertatzen ari baldin badira. Bueno, gurean adibidez, lehenengo espedizioan izan genuen pertsona bat, bazeukala, profil hori, baina egia da ez ziotela kasu gehiegirik egiten ere, eta ere, pues, igual kasu batzuetan, edo, bueno, pues, igual no ezin da eragin, ez? Baina, influencer taldearekin adibidez, lehenengo urtean sartu genituen taldean bi erdal eusle, baina sutsu-sutsuak, apropos ere bazutelako lidergotza natural hori, eta ari ziren erdal taldetxo potente bat sortzen, ez? Eta esan, jo, sartu ditzagun ere, eta baina egia da ez zutela horren diskurso, ez dakit, gogorra edo. Osea, baina bazuten ere beraien errealitatetik esaten zuen, eske guretzako, osea, ni euskeraz ezin naiz, naizen modukoa azaldu. Osea, nik behar dut gaztelera naizen modukoa azaltzeko. Eta, claro, esaten zuen, claro, eske zu azaldu behar zara zaren modukoa izanik, ez? Orduan, bueno, ba, saiatzen ginen ere horrelako elkartze aukeretan, ba, diskurtsoa lantzen beraiekin, ez? Eta saiatu erakartzen. Eta, bueno, kasu batzuekin ezin da askoz gehiagorik egin, baina orokorrean nik uste eragiteko aukera badagoela. Aipatu dira euskara batua, euskalkiak, gazte hizkera, ez? Azkenean, freskotasun hori bai edo ez. UEGako gazteek euskalkietan hitz egiten dute, euskararen aurkituko zenituzten bai, batua duten horiek eta, ez? Badago gazte hizkera bat, edo batuan eduki daiteke ere gazte hizkera bat. Bueno, nik ekarri dut hona Kike Amunarriz Egintzak, hemen daukagula agian gero berak ezkutatzen dut, baina nik bat egiten dut, ez, berak askotan esan duenarekin. Osea, nik uste dut ezin dela gazte hizkera bakar batez hitz egin, eta hizkerak daudela errealitate soziolinguistikoa haina, ez, ez dakit, orduan hizkera oso bestelakoak daude, guztiak dira balekoak, eta nik ikusten dudana da, dagoena oso bogan dela euskalñola, osea, gazte erdara eta euskara nahastea, euskalkia eta batua, bakoitzak egiten du bere euskalki propioa, nik neuk ere bai, esan ni gasteiztarra naiz, ez daukat euskalkirik, eta egiten dut hola, hola, eta ondo dago, ez? Ba, lehen esan dudanaren haritik, ez, euskerari zerrenda egiten ez dena dela, eta nik uste dut garbizaletasun hori hortik urrundu behar garela, eta balioan jarri egiten diren euskara guztiak eta bakoitzarentzako, osea, ez dakit, testuinguruaren arabera, ez? Baina gazteek azkenean behar dute erabili beraien artean, eta, bueno, pues, guk adibidez egin genuen, lehenengo urtean, ahobizi dinamikaren ildotik, txapa batzuk egin genituen lepoko batzuk, ba, eusle ahobizi izan zitezela eskatzeko, eta hartu zuten konpromisoa taldean, eta txapak ziren Geu elkartea, Gasteizko elkarte batek, txosnan, jaietako txosnetan atera zituen txapa batzuk, eta La Mola, trenak bi zerdi, ne bai tinkoak, ez? Ni adibidez, horren oso zalea naizela, uste dut horrelako, baliabideak behar dituztela gure gazteek, ez? Eta hori gustatu zitzaien pilo bat. Ba, ez dakit, uste dut, ez, hizkerak eraikitzeke daudela, eta horrelakoak ere sortu behar direla, eta horrelakoak ez daudela eta baliatzen dutela gaztelerazko, zerbait, ba, adierazteko behar dutena, ba, ondo ere bai, ez? Ados. Bai. Bale. Denbora bukatzen jotzen zaigula, zerbait gehitzeko ondo da. Aprobetxatu. Ez, zerbait gehitzeko horrela ez, ba, azkenean hoxe ez. Nik uste dut, pixka bat ba, oso, eremu ezberdinetan ari garela lanean, kontatu dituen Euskaraldiko, Euskal Abenturako, esperientziak eta abar gure udalekuetan ez dauzkagu, orduan, biak dira, importanteak, guk Guretik saiatuko gara, bueno, horri eusten eta eusle papera jokatu dezaten, behin herri horietatik kanpora ateratzen direnean, eta behin horra ateratzen direnean hanek eta egiten duten lanarekin, ba, horiek ere euskaraz baldin badaude, ba, askoz hobeto, ez da. Bai, eta zuek egiten duzuen lana ezinbestekoa da, gurera datozenean, izateko hor gazte ahaldundu batzuk utziko diotenak eta diskurtso garbi batekin, ez? Orduan, denetik behar da pixkat bidea egin.